Netzat bintzat oso importantea izan da hitzaren papera. Alde batetik gu antolatzen genuen ekitaldiak eta bar, zabalkunde lan egiten zulako eta nik uste dut oso importanti oso garrantzitsu izan da hori. Eta beste aldetik ere zabaltzen zuen mundu berezi batean esango nuke, ez? Euskaldunen mundua, badakigu zein den euskararen egoera hemen Bidasoaldeko partzuegan behintzat. Eta, nik uste dut Euskalduna behar dugula olako espazio bat, nun egiten dugu trukaketa, ez? Gure ekitaldien trukaketa, gure iritzien trukaketa, eta nik uste dut oso espazio interesgarria da horregatik. Eta oso importantea, noski. Nitza ezagutzen dut hasieratik, ni jarraitu nuen hasieratik Euskal egunkarien sorkuntza eta bar, egunkarien garaiak eta bar, oso garaia politak izan ziren, zeren, kriston ilusioa zeukan jendia, zen beste garaiak oso ezberdinak. Eta, ni pixka bat hortik hasi nintzen jarraitzen egunkarien sorrera eta bar, eta gero hitza sortu zenean eta hemen inguruan eta hori ere hasieratik prest geunden kolaboratzea, esaten dizut gu ere betidanik oso prest egondu geha hitzari ateak zabaltzeko eta hitzari gure ekarpena egiteko. Netzat hitza, behin erretiratuta nagonez, ez dute jarraitzen lehen bezala, esaten dizut lehen komentatu dizun euskal prentsarena, baina bai ni hitzakide naiz eta ostiralero jasotzen duen ere etxean, ere buzoian hitza eta kriston ilusioa egiten dit. Zeren periodikoa paperezkoa behintzak ez dire lehen bezala banatzen eta bar, eta netzat hitxartzea eta esertzea momentu bat lasai eta hori irakurtzen zer gertatzen da gure inguruan eta gainean euskeraz eta euskal giroko horretan, usten zait, netza satisfazioa da, oso konten irakurtzen dudala hitza. Eta uste dut oso produktu ona dela eta kategorikoa dela. Egia da, esaten zu benetan, bestelen dizuk egin. Eta ez dut gainean oso lan polita egiten duzuela, eta baina alde guztietatik, ez maketazio aldetik, uste dut oso hemen inguruan ikusten dudana, arekin konparatuz, oso lan polita egiten duzu, argazki gintza, ez dakit dena, hori dena. Egiten dituzu elkarrizketak eta hor sortzen den jende asko, jende gazteateri, edo mugida berriak ez dut ezagutzen, ez dakit, lehenengo egintzen duten kashitarena eta ez dakit zer, netzat hori mundu berri bada, eta jode ondo da enteratzea hor dagoela jendia, eta beste gaur batzuk egiten direla, bakarrik zure ingurukoak.